Egunon eta ongi etorri herri zerri programara. Gaur kontan Nafarroako iparraldera etorri gara, Urdazubira hain zuzen ere. Eta aukera izanen dugu bertako biztanleekin solastuz, herria pixkat hobeki ezagutzeko. Beraz zuek ere ezagutzeko gogoz bazaudete, etorri gurekin. Udaletxera hurbildu gara eta Iñaki Ariztiarekin topatu gara, bertako alkatea. Egunon, zer moduz Iñaki? Egunon, ongi momentuz. Bueno, konta iguzu lehenik eta behin, non dago kokatua Urdazubi? Urdazubi mugan, hemen muga egiten dugu Frantziakin, iparraldetik Ainuatik, eta gero bestaldetik Zugarramurdi herria eta Baztango herriekin, Azpilko eta Arizko eta bertze herri batzuk. Urdazubik historia dexente duela aipatu digute zenbait lagunek, eta kontatuko aldi guzu pixka zein den herri honen historia? Herri honen sortu zen monastegiaren inguruan. Azken orduko Premostratense garaieko monastegiko frailea zuten indarra, eremuak eramatzen zituzten Baionaraino, Frantzian kokatzen zen hango monjekin zuten indarra, Elize kontu. Eta ero gutxinaka indarroi galtzen gantzen, gero herritarrak saiatu zen herri modu indar gehiago hartzen, eta azkenean gutxinaka enduzioten indarroi Elizari, errendiatu eta herria sortu zen. Hala ere, eremua txikituz joan da, zabalduz nola izan da? Txikituz, erranduten bezala, Baionaraino bazitun lorraldeak, eta azkenean gutxinaka mugako tope ostaraino daukaga, orain noak egiten du eremua. Eta hori 18 kilometro garratuko eremua izango du, Zugarramurdi eta Baztango mugekin. Zenbat biztanle bizi dire Urdazubin? 200 hurbil, 382 inguruan. Eta auzotan banatua dago Urdazubi, gehiena da zentrikoa da, nola kokatuko zenuke edo nola azalduko zenuke zure herria? Nahiko sakabanatuta da, hemen daukagu Urdazuiko San Salvatore karrika, hiriburua erten duguna. Eta gero Lehorlas, Alkerdi, Landibar, Dantxarinea dugu gure auzo komertziala, nahiko sakabanatuta dagoela. Azken urtetan nabaritu duzue jeitsi dela biztanle kopurua Urdazubin? Ez, aldrebez. Mantxo-mantxoan gora. Batez ere pentsatzu enplegu eskaintza daukaguna, Dantxariko enplegu eskaintza horren araberean bizitza gehiago, kanpoko jendea etorri izan da, naiz hurbilekoak edo Frantziatik eta bertze hiriburu batzutek ere, eta mantxo-mantxo gehiago iti bai. Errango zenuke Urdazubiko ekonomia aktiboa dela? Bai, nahiko aktiboa. Aurten izan dugu alako muga txiki bat, baina pentsatu alde guztietan, baina bertzen ez herri nahiko aktiboa dugu. Eta batez ere, zerek bultzatzen du Urdazubiko ekonomia? Hemen batez ere dugu benten afera, komertzioa, konbentzio transfronterizoa, horri parraldetik eta Frantzik duen jende horrekin, eta gero hemen jendere bai. Eta hortaz aparte, ostalaritza, ostatua eta turismo eta komerzio internazional dugu. Hemen ez dago fabrika handitzik eta industria zonalderik? Ez, hemen hortan ez dago ezer, eta ganaderia arloan eta gero eta gutxio badauzkagu horiko gazte batzuk animatu direla, beren egiten lan hori eta jarraitzea, baina egiarran nahiko guti. Herria sustentatzeko azkenean komerzio eta turismo arlotik bizi behar gara. Eta turismotik bizitzeko garrantzitsua izanen da zuendako alde batetik frantsesa jakitea, imaginatzen dut muga ere aprobetxatuko duzuelako. Pixkat nola antolatzen duzue, badago lotura bat zuen artean, komertzioen artean? Bai, azkenean lotura, betitik lotura fuerte bat izan dugu iparraldeekin, hemengo ondoko herria duzkagu Sara, Ainoa, Ezpeleta, Itxasu kanbo horiekin. Batez ere, Sara eta Ainoa orduan bere denboretan sortu zen Xareta. Xareta idera zen lehenik alako idea turistiko leizteak elkartzeko, eta gero gutxinako Ainoako herria sartu ginen. Eta beti badaukago horrekin beti udalen artean eta herritartean lotura fuertea bat, eta turismo arlean beti saiatzen gara gu hemengo jendeara bidaltze, eta handik ere guri bueltan ekartzen jendea. Errango zenuke iparraldeko udaletxekin harreman gehiago duzuela Nafarroako zenbait udaletxekin baino edo antzekoa da?
Antzekoa, bueno, hori turismikoki, pues azkenean Frantzia dugu gure fuerte hemen, pues mugan bizi garen bezala, gure kliente preferentea errandu egiten bezala, pues frantzesa da. Orduan alderdi hortai bai lotura gehiago dauzkagu. Eta azkenean gero egozen ekintzak, diru laguntzak eskatzeko, pues ja Nafarroko gobernuan da baztanekin ere asko, azkenean denekin jokatzen gara, baina udaldera eta turismo arloan, pues bai egia da iparraldeko herri txikiekin asko kontatzen dugu. Eta urak eramateko orduan, zaborrak nola moldatzen zarete? Pues hoi iparraldeekin bai, egia erran senpereko, orai senperen kokatu dagoen enpresa bada. Nafarro aldetik etzen saiatu ginen, baina etzen modurik, azkenean dantxairineko komertzio sortzen duen zabor gutzi mugiazteko etzago medurik nahiko urrun dagolako, Elizondo bastan zen hurbilena eta etzen bedio saiatu ginen. Baina betitik iparraldeko enpresa horrek hornitzen dakitu, eta uraren eta adibidez argien arloan ere guk iten dugu Frantziatik argi erosi eta udaletxea bera da saltzen duena hemengo herritarrei eta hemengo bentei. Orduan bai Frantziatik laguntza asko behar dugula bai. Eta gutxi gora beraz, zenbateko izaten da urteko aurrekontua, Urdazubin? Pues hemen generalki azken urtetan 3 milion inguru biltzen da. Goiti ozen ekintzen behar dugula, baina inguru ostan. Aurten jaitsiko da puskat, baina inguru ostan. Normalean, zuen legealdian, ze ideia daukazue edo zer landu nahiko zenuten herrian, ze utxune nabaritzen dituzue? Utxunea momentu honetan nahiko herri sainatua da, ez daukagu zorrik eta alde inon ere, orduan eginena pixka zabaltzen, barneak atxak izaten dauztenak, gero auzolanaen afera, adibidez, erten dute beti herri txikia, sos asko daukana beti kanpoko zera, nahiko inion potentziatu elkartasun hori, auzolaneko lan horiek, pixka garbialdi bat eman herriai eta hortik kanpo gauzutik, pentsatzen nahiko egoera honean garela. Helduen urteko akusi behar, horrei gertatu den guzionekin, baina momentu ez dauko idea fuerteik, aldaketa fuerteik egiteko. Eta krisialdi honek ekarri du udalean ere zalantza eta beldurra sortzea edo zuen arteko? Batez ere bai, erten dugun bezala dantxaineko komertzioi gureko diru sarrerik handienetaikoa da, azkenean argi kontu eta imposto kontu legero lana. Hemen ez dugu egun arazorik izan lan kontu, denek badaukagun lana, paro hemen eguneko hutsa zen, eta bai sartu zaikula beldurro. Noski egun batetik bertzea dena estea eta lanpostu guziek galtzea, diru sarreroiek, bai, orai muga erekitzeko esperoan eta berze nola bueltatzen garen normaltasunera, lehengo bizitzara zaila izan gara, baina normaltasun xe batera zori bueltatu. Zein da errezeta herri bateko kide, biztanle eta alkate izateko? Nahiko zaila ez dakit. Bai, ni gogotsu elkartu nintzen, azkenean beti herri honetan sortu nintzen, hemen bizi izan naiz, ikasketak egiteko kanpora joan nintzen, baina beti bueltatzeko irrikan, eta azkenean maite behar duzu herri bat olako saltsetan sartzeko. Herri txikia da, baina lan kopuru handizago, dugun tokiaren gati, komertzioen gatik eta hola, lan asko. Usten baino gehiago agien bai, baina ez gogotsu usten dio, eta espero hola jarraitzea urteko adrin bat. Eta akitzeko nola definituko zenuke Urdazubi? Urdazubi, ezagutzen ez duen norbaiten dako ezagutzeko herri polit bat. Da azkenean baketsua, oporretan etortzeko, egun pasatortzeko, naturatik hurbil, hondartzetaik hurbil, komertzioa dena, ikustu badaukagu dela denetai, eta bertzen azkuz beti galditen du ze utxun izaten aldugun hobetzeko, eta beti hoxe hobetzeko prest, eta herri politea ezagutzeko. Ederki, mila esker, eman diguzun informazio guztiagatik eta herria ezagutzen segituko dugu. Mila esker zuei aukera emategatik. Eta hemen dugu Iraia Jaurena, jepa egunon, zer moduz? Gaurko gure bisitari bolondresa izango zara, eta horrez gain, herritarra izateaz gain, trikitilarei irakaslea ere bazara, ez? Trikitixe irakaslea. Bai, ja duela 3 urte eta ikuna tomatituz klaseak herrian, eta herriko gaztetxoa edola. Eta gaurko honetan, zenbat lekutara eramango gaituzu?
Lau leku erakuste pentsatu dut, eta lehenbizia hasiko gara igual monasteriotik, aintzinan dugun monasteriotik. Ederki, orduan plazara hurbilduko gara, eta hortxe hasiko da gure bisita? Aixa, Ados ba, guazen. Iraia, herriko plazara ekarri diguzu, zer dugu hemen, konta iguzu pixkat? Karri datzuet herriko monasteriora, gaur egun eliza dena, baina Urdazubiko monasteriora. Hau 9. mendean nola sortu zen, lehenbiz Agustinoak bizitu izan ziren hemen, baina gero aldatu zen ordenez eta hola. Eta monasterioak izan zuen bere loraldik handiena 16 eta 18. mendeen inguruan, eta bazituen nahiko lur eta nahiko botere ere izan zuen. Adibidez aipatzeko da, aintzinan dugun Azkarmendian, zer ere bai gaztelu bat, eta gaztelu hortetik ikusten altzela iparraldeko, Lapurdiko kosta guzia, eta handi kontrolatzen zela pixkat lur guziak eta hola. Gero ere bai izan zituen 2 sute, eta suta horietako batean ere bai errezen monasterioak zuen liburutegi importante bat, eta gaur egun monasterioa finitu zen, desamortizazioa pastu zelaik eta bere lurra galdu zituen, eta gaur egun ikusten alduguna bakarrik da eliza eta klaustroa. Eta klaustroan behitiko aldean gaur egun bada arte esposizione bat, eta gaineko partean gordetzen dena da museo bat. Lehen orainik eta handiagokoa zen monastegia edo neurri berdintsua zeukan? Bai, neurri antzekoak izanen zituen. Eliza eta pixkat gibelerat ere handia, klaustroan zatia eta hola, baina mantentzen da gehiena bai. Eta errango zenun Urdazubi herri katolikoa dela edo erlijiosua? Gaur egun nik uste mantentzen dela ere bai, baina honez leheno bezala, azkenan leheno zen monasterioak bazuen indarra eta frailak ere bai, baina herriko jendea baserritarra zen eta denak ere ez ziren katolikoak izanen, eta gaur egun ere, nik uste, más o menos. Gero eta gutxiago? Bai. Herriera jendea etortzen denean bisitan nahita nahi ez monasteritik pasatzen da? Bai, nik uste baietz, azkenean plazain zentroan dagoenez deigarria da eta beti pasatzen dire, igual denak ez museoa ikustera, baina bai beti deigarria da eta etortzen dira bisitanta. Eta plaza ipatu duzula, plaza honetan ze ospakizun egiten dituzu Urdazubin? Plazan normalki herriko bestak izaten direla maiatza inguruan eta, baina ere egiten dire bertze besta importante batzuk, adibidez burdinaren eguna, non aipatzen den pixkat burdinak hartzen zutela, eta egiten da merkatu bat, eta egun polita izaten da, eta udan ere bertze ekitaldi batzuk ere egiten dira. Errango zenuke Urdazubik baduela bizi eta ekintzaldetik eta aberatsa dela? Bai, pixkat igual udan gehien bat, igual neguan pixka gutixago eta udan turisten etorreraikin eta hola komertzia gehiago dekitzen dire eta ikuste bizi gehiago irabazten duela. Urdazubi orduan herri nahiko turistikoa dela errango zenuke? Bai, pixkat bai. Azkenean Zugarramurdia ondoan izakire bai, beren lezeengatik eta denaingatik nahiko turista etortzen dire eta bai. Eta herrian gustora hartzen dituzue turista hauek edo badaude kexu direnak ere bai? Normalki gustoraz, azkenean lana sortzen dut ere bai, hemengo komertziendak, ostatuendak eta bar. Baina batzutan egia da badirela egunak aste saginduan eta nahiko masiboa izaten dela turisten etorrera eta orduan badela jendeak kexu denak bai. Eta aurten egoera ikusita zein izan den, nola ospatu dituze bestak, egin duzu halako seinale txikiren bat? Eske justu ziren maiatzan, eta hori ez izan magarren fasan ginen, eta orduan berez ezintzen deus ospatu, baina karretero ostatuak edeki zuen, eta jende hurbildu zen bederen terrazan zerbait hartzera, eta ezkilak ere jo zituzten, koete batzuk bota, eta bederen seinale gisa zerbait zintzen bai. Eta plazatik orain nora eramango gaituzu? Pentsatu dut errotara ere matea, dara pixkat monasterioekin lotua delako ere bai, eta errotara ganen gara. Ederki guazen. Iraia, ekarri diguzu Urdazubiko errotara, konta iguzu zein da honen historia? Hastion aipatutako monasterioko fraileek Ugarana errekain zuten pixkat bideratu, hemen ikusten diren kanal hauek sortuz, eta kanal horietako uran indarra erabiliz batu zuten martxan errota,
eta garai hartan Artoa eta Garia iten zuten hirin bihurtu, eta egia da izan zuela ere bai nahiko indarra monasterioan menpezagoen, eta nahiko indarra handia izan zuela, eta gero baserritarrak eta ere bai erabili ahal izan zutela errota hau. Errota pixka frailauei joatea erako orduan ere itxi zen edo urte gehiago ziraundu? Irauntzuen pixkat gehiago, baina gero ja berritu zuten duela urte batzuk, eta gaur egun ibiltzen da museo bezala, iten da pixkat bisita gidatu bat, esplikatzeko nola martxatzen zuen leheno eta hoi dena, baina gaur egun ja ez da ibiltzen ez. Eta bisita gidatu hauetara eta etortzen dire inguruetako jendea, normalian iparraldetik nondik etortzen da jendea? Hemengo turista gehienak, bai euskaldunak eta Espainiar estatukoak dire, iparraldetik ere bai batzuk, baina gehienak igual etortzen direnak lezeak ikustera, bide nabar ere gidatzituko pixkat errota ere bai zautzeko, eta talde txikitan sartzen dire, eta izaten da bisita gidatu bat. Ederki, eta orain nora eramango gaituzu? Orai, igual, emanen datzu eta Axularren etxea ikustera. Pixka eta Axular gure pertsonaia famatunetakoa denez, bere etxea zeintzen ikusteko. Ederki, bagoazen. Eta iritsi gara Axularren bordara ere bai, edo baserrira? Bai, nahi natzen ere bai hona tekarri, azkenean Axular idazle famatua Urdazubikoa zela pixkat errateko, eta bere, izan zen Pedro Agerre, baina Axular goitizena zuen baserrian izena ingatik, eta izan zen bere garaiko euskal literaturan idazle importantenetariko bat, eta nahi natzen pixkat erakutsi beren etxea. Bere idatziak edo monastegian gordetzen dire, zuk dakizula edo? Ez dut uste, bere izan zen, Urdazuin sortu zen, baina gero bere apaiz ikasketak eta hain ondotik saran bizitu zen, eta han izan zen apez, eta han idatzi zuen bere liburu famatuena, gero liburua, eta gero ere saran hiltzen, bai. Eta inguruan badago bere oinordekorik edo zuek dakizuela gutienaz? Nik dakitela ez sobera orai etxea ez da familiakoa eta ez dute ez da gordetzen ez. Badaude hala ere Urdazubin oraindik ere bere bidetxoak edo txokoak, ez? Bai, hoi da, duela urte batzuk intziren edeki bidexka batzuk eta hola, eta denak Axularren xokoa izen zeituak dire, eta herrian inguruan badiren bidexkei izen hori ematen zaio orai. Eta gaur egun idazleren bat badago herrian? Ez gaur egun ez, bere izan zen hola bere garaian importantena, eta ja geroztik ez. Eta orain nora eramango gaituzu? Orai finitzeko Urdazubiko lezetara, deremanen datzuet, hola pixkat herriko lekuik importantenetako ere bai delako, eta pixkat ikusteko. Eta finitzeko ailegatu gara Urdazubiko kobetara, konta duzu pixka zein den honen historia? Urdazubiko lezeak, duela milionka urte hasi ziren sortzen. Barnetik pasatzen da Urtxume erreka, eta aipatzeko direla leze etxiak, igual Zugarramurdiko eta pixka desberdinduz, eta formazio ezberdinek osatzen dutela, bai estalaktitek eta estalagmitek. Eta gaur egun bisitatzen dire 7 sala, baina bere bai badire sala batzuk babestuak direnak, ze duela urte honitz zarpatu ziren ere bai grabatu batzuk, eta horiek daude babestuak eta ezin dire bisitatu. Eta zuek herritar bezala ikusi dituzu sekula grabatu horiek edo zuek ere ez aukerarik izan? Lehen egiten zuten, urtean behin egitzen zuten herritarren dako eta hola ikusteko, eta persona gutxi batzuk bakarrik ikusten dituzte bai. Ohitura duzue Urdazubiko koben bueltan egunen bereziren bat ospatzeko edo ekimen bereziren bat egiteko? Bai, iten da ja duela urte batzutatik unat lezen eguna, eta bertan bisita gidatu ez aparte, iten dire artisau azoka, gero ere bai esposizione batzuk, eta bai nahiko egun berezi izaten da, bai. Gazte bezala zuretako ze urtaro da berena Urdazubin bizitzeko? Gehien bat eranen nuen igual udaberri uda, bizi gehien baden urtaroa delako, ja hasten delako denbora ona, eta hasten dire dekitzen komertzioak eta bar, eta gaire bai ikaslakarenak ere hemen gara gehienak udan, baina neguan ere bai bere xarma du bai. Eta akitzeko iraia etorkizunean Urdazubin bizitzen ikuste egiten duzu zure burua? Pentsatu dut, bai ez, behar bai, ez dakit, azkenan lana hemen berean igual ezin, baina herri polita iduritzu zait bizitzeko, eta nik uste bakotxa bere herrian bizitzak lotura polita duela, bai. Mila esker, egin diguzun bisita gidatu honengatik, plazer bat izan da.
eta nahi duenak ere badu zer ikusi herri hontan. Aixo, mila esker Berzo bat arte, aio! Aio. Urdazubiko ilapaindegira etorri gara eta Edurne maskotenarekin gaude. Egunon Edurne, zer modu? Egunon, ongi. Bueno, konta iguzu pixkat, noiz ireki zenun pelukeri edo ilapaindegi hau? Guai dela 2009an, guai dela 11 urte. Eta nolatan erabaki zenun herrian ilapaindegi bat erakitzea? Bueno, azkenan egon nintzen lanean lehen bi pelukeritan, eta azkenan erran nuen, bueno, pues orai da momentua erekitzeko edo zerbait iteko. Momentu hortan, gutxi gora bera, zenbat pelukeri edo ilapaindegi zauden inguruen? Pues bat ziren, bueno, segitzen dugunak orai, bortz, azkenan gara bortz, 4 Urdazubin eta bertze bat Zugarramurdin. Urdazubi berez ez da herri arrasa handia, 350 biztanle inguru ditu. Hasiera batean beldur pixket sentitu zinuen ilapaindegia zabaltzerako orduan? Ez, bueno, esperatu nuen pixka bat hau erekitzea hartu ezentako obra etzen hori infinitua, baina gero, bueno, azkenan heldu nintzen ere bai, ez pesatzen nuen klienta haunditz, igual ez nuela segidan izan, baina, bueno, bai ez da gutzen dutela, bertze pelukerian izana. Orden, inguruko ilapaindegitan lan itiak ere bai lagundu zatzun, zuk ere bezero batzuk bederen egonkorrak edukitzeko orduen ez dela? Bai, porque ja emakin dituen ere bai, pues ja emakin dituen denetara, pues 12 urte dola. Eta nola bizi duzu herriko parte izatea komertzio baten bitartez? Goxua da herrien lan itia? Bai, bueno, azkenan guk ere pelukeri bakotxa badugu gure klientela. Orduan, herrikoak 300 persona gara hemen, eta, bueno, eta Zugarramurdi beste 200 zerbait. Orduan, azkenean bakotxak dugu gure klientela. Pelukeri bakotxa dugu herriko klientela. Eta ertena da adinan arabera banatzen dela klientela hoi, edo zeren araberakoa da bezeroaren sailkapen hoi? Edo gustuen arabera? Ni pesatzen du dena. Gustua, harremana duzun ere bai bakotxakin, eta ez dakit, azkenan gustokoa dutenak torriko dire, bertze batzuk igual tortzen dire, gaten dire gero bertzerak, eta berriz edo ezkontzetako tortzen dire unat, edo bakotxa ez horregatik azkenan tratatzen ditugu berdin. Eta lanerako orduan, zuk bezeroak, herrikoak aparte batuzu ingurutako bezeroak? Bai dituz bastantik, Malearrekatik eta Bostirik etortzen dire, ez pasada bat, baina bai, beti azkenan ezagutzen zaitutenak edo bat bertzei solasea, eta gero iparraldetik handiz. Azkenan egunetik latona eta 10 da iparraldekoa. Eta orduan egia da iparraldeko bezeroak handiz jotzen dutela Nafarro aldera, zerbitzuak jasotzerako orduen? Bai, eta azkenan ere berek erraten dute, prezionala bera ere merkaua dela. Nabari da handitz diferentzia? Bai. Eta gero ere bai berek erraten dute, han ez direla usatzen hemen bezala guk iten dugun lana itera. Igual hemen modernoago edo ez dakit, bai. Azkenan, hori erraten dute beti, ez dutela iparralden gu bezala saiatzen. Eta iparraldeko bezeroak edukitzeko orduen, euskerakin nahiko izaten duzu edo frantsesera ere jo behar izaten duzu batzuten? Frantsesera ere bai. Eta gainera, badire aldiz, badakitenak eskuaraz edo erdaraz, baina nola badakiten gu badakigula frantsesa, azkenan uzten dute gu solastea. Orden handitzetan, oiez, joera dago hizkuntza handi horietara. Eta pastu izan zait ere bai, norbaitek ikastea, beti frantsesa harremana frantsesa zitea, eta berak ikastea eskuaraz, bere aurrengatik zentako ikastolan, senpereko ikastolan sartu zituzten edola, eta niri hastea hemen eskuaraz, nik berarekin ezin dut eskuarazien. Ja, ohitura duzulako. Bai, eta iten zait aski arraro berarekin eskuaraz eitzea. Herrian zerbitzu handiz dituzue? Orai ez, lehen bai, baina orai ez. Badira handiz etxea direnak, eta momentua ez dute erekitzen ere, eta segitzen dute etxea.
Gero badire bi ostatu herrian erekia direnak, bi edo hiru. Eta, bueno, ez da handitz egiarren. Errango zenuke azkeneko urtetan zentzu hortan zerbitzu aldetik jeitsiera bat edo nabaritu duzula? Bai, porque etxi dire bizpairu gauz, bizpairu komertzio orduan ez dire ereki momentuan eta bai, hortan bai. Eta zintzuk uste duzu direla arrazoiak ekonomikoki ez zirelako sostengatzen edo gehiago herria zartzen nahi delako? Bueno, ez dakiz zartzen, azkenean ere benta handiz ere ereki dire, eta gero pesatzen dut ere bai, bueno, batzuek adinengatik, eta bertzea saiatu direla bertze gauz batean, eta segitzen dutela bertze gauz hortan, eta igual gustuko zuten gehiago, ez dakit. Zuk noiz behi zalantza eduki duzu egokiago ote zen herrien edeki komertzio bat edo Baztaneragan, iparraldeko bertzerriren batera gatia planteatu duzu sekule? Ez, Baztanerat ez, porque azkenean han badire handitz. Orduan ja, eta ni beti harremana izan dut gehiago iparraldeekin, eta eske gustukoa dut iparraldeko jendeekin lan egitea. Diferentzia da? Bai, diferenteak, eta dire agradezituagoak ere bai, igual. Ez agradezitua, ez dut erran nahi, hemengoak ez direla, benon erran nahi dut agradezitua azkena direla, igual, errexagoak, berek eskatzen dute konformatzailea. Ase betitzeko errexago pertsonak errango zinuen. Eta beti erraten da ez, ostatuetan eta badutela propina uzteko ohiture, hemen ere bai? Bai, nabaritzen da, hemengoak ere uzten dute ez dut erran behar ez. Baina beti utzi dute gehiago iparraldekoak. Nik indut ostatuetan lana, ere bai, lehen, asteburutan eta hola, eta egia da uzten zutela onditz. Ilapaindegiko bizitza erraten dutenez, ez da erreixa eta ordu handi sartu barra dire. Nola bizi duzu egunerokotasunean lan hau? Bueno, ni beti erraten duen, lehen hau, momentuan ez bali manuen aurrik izaten, sartzen dituen ordu guztiak eta posible bali manuen gehiago, ez? 8 ordu behin gehiago, baina orai aurra baditut, eta orduan ja, elemizikoekin ja moztu nuen nire erritmoa pixkat, ez? Bai, porque eske bestean ez dut ikusten. Eta orain bi umetxo dituzu, zemanago oker, zenbat urte dituzte? Bi mutiko, 5 urte terdi eta 3 urte erdi. Eta lan aurrak nola moldatzen zara? Bueno, orai kontzera kikitatik nire izpak eta amak, eta orduan nola iten dut goizetan lan aurai bakarrik, orduan atxaletan diren erekin. Orduan, komertzio bat eta enpresa txiki bat gutienez mantentzeko ere bai garrantzitsua izaten da familian sostengu hori ez, edo laguntza? Bai, gero nire senarrai da egun guztia lanean, orduan, nik ere baki nuen, egun guztia aurrak beste ala izakitan ere ama eta familiakoekin, hori da ondiz da. Erraten nuen, egun guztia beraiekin ez, porque nik ere nahi nuen egon beraiekin. Eta orain, konfinamentua dela eta nola bizitu duzu etxean aurrekin halako egoera hau? Bueno, ez da erresa izan, porque gainera egintuen ere bai etxeko lanak iteko, eskolako lanak. Eta, moldatzen ginen, gu pisu batean bizi gara hemen, onduan, eta txikia dire pisuak. Orduan egiten nuen, goizeko 12ak hartze dola etxeko lanak eta bidena, eta gero gan nire amain etxerat zentako konfinamendu hasi baino lehen, berarekin egoten gara, arat gaten gara egun guzia, porque han bada lekua, han haitzen dire jostatzen, eta orduan ez duen aldatzen, nahizik eta erranez, etzela egon behar amatxikin eta hori dena, baina guk erraten ginuen, azkenan egon gara bezpera arteo elkarrekin egun osoa, eta pisurat etortzen gara bakarrik loiterat. Orduan segitu ginoen hola. Eta eskertu izan duzu aurrak edukitzerako orduen herri txiki baten parte izatea, edo batzutan faltan bota izan duzu bertze aukera batzuk aurra imateko herriko eskorrago batean bizi ahal izatea? Ez, hemen pensatzen dut momentu hortan, koronavirus historiunekin hobezela hemen egotea, herri batean, ezin ez da hiri batean. Oraindik eta gehiago baloratu duzu gaixotasun honekin herri txiki batean bizitzea zer den? Bai, eta sobretodo etxe handi batean egotea. Horrek ere eragiten du, Bai, hori bai.
Eta pixkat etorkizunera begira, oraingo pandemia honekin nola ikusten duzu lana, orain dena garbitu behar da, mantendu behar dira distantzia batzuk, horrek zure lan egiteko modua jaunditzera egin dio? Bai, lehenbiziko astean hasi ginela, gainera hasi behar ginuen batekin, bera finitu hartu ez ginuen hartzen albertze bat. Pero, claro, guk ere azkenean ni egiten du lana goizetan, erraten nuen, jolin, eske goiza bakarrik baten dako edo bi indako zen gehiena, nik erraten nuen eretako ez da, eske hobeda ez hastea lanean, modu untan. Eta ondoko astean ja aldatzen zen, orduan erraten ginuen, eske hola hastea lanean ez hobezen egotea eta bi aste gehiago egon etxean eta gero hasi. Eta nabaritu duzu bezero gutiago dituzula pandemia honen ondotik edo orainik eta gehiago? Orai arteo gutiago, porque dire herrikoak. Orduan herrikoak gara bortz, lau urdazubin. Orduan herrikoak gaten dire bakotxa bere pelukerira. Banatu zaten dire pixket. Orduan izan dugu 3 astez nire kasuan lana atope, baina gero kalmatu da. Orduan iten nuen, aste tartean pilatu jendea, egun batzuetan. Ez erekitzeko bakarka bat, egun bat, jamunean bertze bat, orduan zen elkartu jendea. Eta jendea beldurturen nabaritza izu? Ez, baten bat izan zen, esperatu batzun, bertzea behitigan arteo edo nola, nik esplikatzen diote nola ze pausoak eramakin dituen, eta ez, jendea egia trankitorri da eta gainera gogoekin ere bai maskariak entzeko. Eta inguruen herrien nola nabaritzuzu girua? Jendea tabernarata hasi da atratzen berriz ere edo orainik beldurroi nabaritzen da? Ez, hasi dire, bai. Momentuan, ikuste guk ere izan gara, ganden astean izan ginen, aintzinekoen ere, baina ez, ikusten da jendea, bai. Eta uda hontarako Urdazubin, ze plan, bakizu herrien pixket mugituko diren gauzak, edo nola ikusten duzue? Pentsatu dute orai izan da, gauz berria aste honetan eta aintzinekoan uste duzela. Udalekuak ibar dire, iten dire, eta baina koinziditu dute bi aitzirela iten bakotxa bere partetik udalekoa prestatu. Orduan, bere artean antolatu dire, eta bat ekinen du 3 urtetatik 7 urteak arteo, eta bertzak 8 urte, 16 urteak arte uste dut. Orduan, zentzu hortan aurrek badute aisi puntu bat, ez? Edo non pasa gutienez, norekin? Momentuan bai, eta elkartzen diren gehiago bai. Eta eskolan aurra deixente daude momentu hauetan? Uste dut, batzirela 40, ez dakit, seguro, baina 50 edo zerbait. Bai, haundiz jende gaten da, haundiz aur gaten dire iparralderat. Eta zeren arabera izaten da aukeraketa hoi? Iparralderat? Bai. Frantsesain gatik. Baina, egia da, haundiz elmaten dituztela ikastoletarat, Sarako ikastolat. Hemengo eskola da pribatua, publikoa barkatu, baina egiten dute eskuaraz ere bai. Baina, elmaten dituzte, baina gero sartzen dutean ere bai, 7 urtetatik aintzin uste dut, frantsesa gehiago sartzen, eta azkenan, lasatzen zara ere bai, solasean gehiago, jendea aurrak ondokak gaitzen bali batuzu frantsesez. Zure ustez Urdazubin bizitzeko frantsesa jakitea beharrezkoa da? Beharrezkoa ez dut erten baietz, baina ustez bai. Badire handiz jende ez dinela ados izan, nirekin. Baina ni bai, hemen saiatu ziren eskolan iten, elkartu bazuten Sarako eskola publikoa, Ainhokoa, Urdazubi eta Zugarramurdikoak, denak hasteko uste dut Luzaiden ere egin zutela hoi, eta indutela eta segitzen dutela, ikasteko frantsesa. Orduan, inbartzituzten, ez dakite, erranez 3 eta 4 urtekoak igual Urdazubin, 5 eta 6 Saran edo Ainhoan, eta hola ibiliko ziren herri guztietan, baina ez zen atra, aintzinarat gauza. Eta ez zen atra jendeak ez zurako nahi edo? Ez, gurasoak ez zuten nahi. Uste duzu beldur pixka badagoela muga hoi pastera? Bueno, beti muga ez dakit muga ingatik, baina erraten zuten ez zela holako, igual beharrezkoan, ni niretzat bai, ni maite dut frantsesa,
Orduan, pues ni niretako zen, pues baietz. Aukera hon bat. Bai, baina azkenan izan zen kristuen botazioa pila ez. Bat, bakarrik eta zen berea. Eta erraten dut argi eta garbi, eske ala zen. Ni pena eman hau, ni solastu ditzen, eta badire, eta solasten naiz, jendeekin badakite ez dela ados horrekin, eta berek badakite zen posatzen duten ere bai. Baina ni beti erraten dut, lana behar balin bada, iparralderat ere gaten algara frantsesaikin, edo ez dakit, edo presupuestoakin, frantsesez zerbaitetan hasten balin bazara lanean, jakin behar da, ere bai iten. Ganeretako, pues, bai, pena da, egia pena dela. Zuek mugan zaudete, bi estatun artean, eta zerrango zenuke dela Urdazubi gehiago, iparraldeko ohiturak ditula gehiago, hegoaldekoak, nola ikusten duzuzuk? Hortan ez dakit zer erran, bakotxak, bai ez dakit, hortan bai ez dakitela zer... Ohitura gehiago duzue adibidez Iruñera joateko edo ze hiriburutara joatzen duzue? Ni, por ejemplo, eta ondi jende gaten gara dentistarat, ginekologorat, masajista, osteopata, iparralderat. Azkenan, orai ere, konfinamendu historia honekin, nik ere eman dut, 2 aldiz nire semea, zentako hautzizkun hemen, eta ganitzen, eskatzera ja gaten alitzen, pasten alitzen, ja pasten anuen muga, eta erran induten baietz, orduan ganitzen, eta eske erran ioten, eske ez balin bada, pues ez naiz gain, beno guretako da, ondoen dugu iparralde eta beti ematen ditugu arat. Ni ez naiz gaten, gari izan naiz, Elizondorat ere bai, baina eske azkenak beti gaten gara abertzalderat. Bai. Orduan erden alda ohitura gehiago duzuela batzutan aruntza bateko eta zerbitza batetik eta... Bai, eta ondi jende gaten da. Eta lanerat ere bai, baizik eta berani gaten dira iparraldetik. Osea, gaten gara denak. Izan da, orai etxia izan da aski zaila, porque eman bartzen buelta guzia. Etorkizunera begira, uste duzu Urdazubik edukiko duela bizitza eta gazteak badaudela goguekin bizitzeko Urdazubin? Bai, momentuan bai, uste malin gaituzte gauzak iterat eta bizitzeko, bai. Eta momentuan, pues bai. Bukatzeko, ze hitzekin edo nola definituko zenuke zure herria? Pues ni gustora naizela hemen sortu naiz. Eta hoi, bai, bizitzeko hemen gustorat garela. Dugu iparralde, bai ditugu hegoalde ere bai Iruña eta Oidena ordu bat da, benan ez da urrun ere ez, errateko gizan. Eta gero iparraldera badugu playa, esenperen lakua eta ondoan garela. Igual eri zaudela Iruña aski, porque du hospitalak eta Oidena gan barda Iruñera, eta hoi bai luziten zaitzu, baina bestaldetik ongi zigatzate Urdazubi. Bai. Bueno, Edurne, mila esker, zure hilapaindegiko ateak zabaltzeagatik, eta laizter ikusiko gara. Vale, mila esker handi zuek. Zertu bat arte. Mila esker, aio. Urdazubira etorriz gero, dantxarineara etortzea aukera ona da, bertan komertzioak daude eta ez dire gutxi. Eta orain, haietako batekin, komertzioetako jabetako batekin egonen gara. Txomin, zer moduz? Egunon. Egunon. Bueno, konta eguzu pixka, zein da dantxarinaren historia? Bueno, dantxarinaren historia da, bere garaian Bigarren Gerra Mundiala akabatuz geroz, pues bueno, komertzio hasi zen pixkat hemen Frantzikin, haiek bazuten beharra handiak faltu zaizkioten gauzekin, eta guk ere gauza bera. Eta, bueno, hori izan zen pixkat lehenbiziko erroa hasteko hemen, guai dugun komertzio hau. Bueno, geroztik gauzak handi berrituz, handituz, eta, bueno, ailatu garen lekurat. Hasiera batean imaginatzen dut hau arron diferenti izanen zela ez dela? Bai, azkenean asmenta hartan bazien hor erreka bazterreko bizpairu lau benta txiki batzuk, gero pixka gantzen handituz, 1980an edo la montatu zen ja, bi benta handixaukoak, eta ja bultzaldi ondarra izan da, 2000-tik guain arte.
Eta pixkat ekonomia hori mugitzen norri ibili da? Bueno, azkenean, hemengo jendea, bueno, pues ezagit, bazuen ikuspuntoi edo trebetasunoi pixkat hasteko eta segitzeko komertzioko gauzetan, eta ikusi berze beharrak bazien, berze mugaren berze aldean, eta bueno, pues, horri buruz pues, ganda pixkat hau handituz, ez? Asmenta hartan, bueno, gehiena saltzen zena edo bultzaldia handiena zuenak orduan zen, bueno, pixkatolak esin butidok eta gero konserva pixkat eta alkohola eta tabakua, eta bueno, gaur egun badugu eskaintza bat arrunte datua, ez? Bueno, gangara ondarreko goi urtetan pues, bastante datuz gure eskaintza, eta bueno, pues, gaur egun badugu alderdi komertziala moderno bat, eta bueno, pues, gure bezeroa gutxi gora bera, egun eta 50 kilometroko inguruko jendea da, iparraldetik edu dena. Batez ere iparraldekoa da zuen bezeroa? Bai, eguneko 97 handik heldu da, bai. Eta saltzerako orduan, erranduzun bezala zabaldu joan da eskaintza, baina hala ere badaude nahita nahiezkoak diren gauzatzuk edo gehien bat saltzen direnak? Bai, bueno, a ber, azkenean reklamo gisa, pues, bueno, pues, oinik bada diferentzia dexente tabakuan eta alkoholean eta hola, eta, bueno, oidi pixkat igual gantxo gisako produktua, baina gaur egun hemen badi berze familia batzuk, berze produktu familia batzuk ere bastante ongi martxatzen dutena. Azkenen gastronomia ere badu bere garrantzia, hemen aste hondar batez, pues igual 2000 persona baino gehiago bazkaltzen dut hemen dantxarinen laun bat batez edo igande batez, eta gero horretik aparte ere bai, bueno, pues, produktakoi pues, aragiko produktuak ere bai saltzen di bastante, aragiteiek hemen die impresionanteak zederra eta hundiak dien, gero ere pues, farmazia, perfumeriko gauzak ere saltzen di bastante, eta bueno, moda ere badu nik uste pues, kokakpen dezente bat ere guaiko eskaintzan, eta bueno, azkenen edatuga bastante gure eskaintzan bai. Publizitatea egin duzue pixkat honi indarra emateko edo naturalki etorri dira bezeroakona? No, bueno, a ber, prinsipioz ja baginoen ja, bueno, pues, movimendu desente bat. Egin dena da, ondar urtetan pixkatola bereizi da, bueno, harremana handia dugu udaletxeekin ere bai, eta bueno, pues, bere garaian sortu ginen idei bat hor, nahi ginena elkartu bi eskaintzak, izan turismoko eskaintza eta izan ere komerzialeko eskaintzoi, eta bueno, elkarren artean iten dugu pues, promozionatu, publizitatu, eta bueno, badugu elkarreko estrategia bat hor, bueno, nahiko ongi martxatzen du, ez? Azkenen elkartzea hoi kulturaleko gauzoi eta komerzialeko gauzoi, pues, emaitza honek ekarri gaitu. Hemen baduzte elkarte bat, ez? Komertzio guztiek osatzen duzuena, zu hortako kide zara. Bai. Ohitura duzu emaiz elkartzeko, nola funtzionatzen duzu elkarte bezala? Bueno, ez bali da gauz bereizik, pues, normalean egiten dugu bizpairu lau bilera urtean, gostatzen zaigu bastante elkartzen eta azkenean bakotxa bere egunerokoan pues ja baitu nahiko lanak eta bueno, pues, saiatzen gau, pues, aurre kontuak presentatzeko, ondoko urteko ze estrategiera eman behar dugun eta, bueno, eta gero antolatzen ditugun gauzoiek, pues, bueno, pues, pixkat jendei oroitarazteko eta bueno, pues, jakiteko zehazki zein behar dugun, pues, iten dugu bizpairu lau bilera. Eta bueno, pues, azkenean elkarteak ere nahi dut, bueno, badu bere balio, badu bere indarra eta pensatzen dutek ere izundula hemendik aurrera ere, bueno, pues, bueno, olako gauzak ikusiz ze gertatu den hemen eta mugan ere nola gauden eta alde batetik iruditzen zaigunez ez dugu edo ez gaitute sobera kasuik eman ez da, Frantziko aldetik eta Espainia aldetik ere, pues, bueno, badugu hor bide bat egiteko, pues, erakusteko gure garrantzia ekonomian eta hemen relazionetan ere, pues, behar dela kontutan hartu. Erranduzu zuen bezeroen eguneko handi bat iparraldekoa dela, baina langilei dagokionez ere hala da edo gehiago Nafarroa aldetik etortzen dire lanera? Bea, hemen dantxarinean gaur egun manengo dugu lana gutxi gora bera, sasoi normal baten bortzegun lagunei gutxi gora bera, eta ailatzen gai igual 6 egunetara, 6 egun pasadola, bueno, sasoin betean, ez? 6 egun horietatik edo bortzegun horietatik mandezagun eguneko 35 bat edola iparraldetik heldu deunak lan eritera.
Eta bertze guzie, Urdazubi eta Zugarramurdiko izaten dire gehien txuenak eta baztangoak edo nola funtzionatzen? Bai, bueno, Zugarramurdi, Urdazubi, baztan, eta gero, pues, Lesaka, Bera, Alderdioi ere bai, azkenen Alderdioi ere, bueno, bere garaien bazuen bere indarra hor, bazituen fabrikak eta gauzak eta, bueno, industria hori, pues, martxa azkarra zuen, baino gero gandelez pixat murriztuz, pues, bueno, pues, ikusi dut hemen badela modu bat ere lanean aitzeko eta bizi modu bat ateatzeko ere bai. Uste duzu dantxarinea egotiak ekarri duela Urdazubi eta Zugarramurdin ere bizitza eta herriko bizitza hori mantentzia? Bueno, nik errango nik guai, jendea hemen ez da kasi bere biziko proiektua da hemen inguruntan gelditzea. Jende gutxi lekutu da hemendik ondar urtetan. Igual duela 20 bat urte dola igual bertze ikuspuntua da zen eta igual jende gehiago lekutzen zen, baina guai hauniz jende gelditzen hemen, hauniz gazte indu bere biziko proiektua hemen, eta hemen gelditu da, eta hemen sortu bere umeak, eta bueno, ezkara behitigan, segitzen dugu nik uste bastante ongi modu hortan. Turistak tortzen direnean, harritu egiten dire alako eraikuntza handi ikusten eta alako komertzioak mendi erdien erranen dugu? Bai, bueno, azkenean igual iparraldetik igual jarri hodie, baina niri gertatzen hauena igual etortzen diena landetxetara eta hola igual pues, Euskaditik eta Aragonetik edo Nafarroatik bera, pues tortzen dionara eta bueno, hemen erosteko zerbait ez zaiztelak ezkatu, hemen erosteko bada. Balimada, sakelen balimada diru bat, eta bueno, tortzen dile gau ikusterat, pues igual gara ezain ezaguna gure alderdian iparraldean baino. Iparraldean fama eta gehiago zabaldu dago ez dela? Bai, eta bueno, azkenean egia da ere, hau azkenean montatu den modurat, montatu da gehiago iparralde aldera begira eta bere gustatzen zaizkion gauzetara eta bar, eta bueno, horrek ere, bueno, azkenean dakartu, pues ezagunago garela iparralden ere bai. Eta gitzaldera, oraingo egoera berexi hau kusita, imaginatzen du zuendako ere bai kolpea handia izango zela, ez? Mugaiztia. Hombre, pues kolpe izugarria, ez? Azkenean gure lan parte handiena iparraldekin egiten dugu eta martxoen 16tik aurrera mugak etxizien, eta bueno, egia izan dela, azkenean golpe azkar bat, 3 hilabete hauek nahiko gogorrak izan dira, baina bueno, iduri du argitasun pixkat ikusten dugula eta igandetik aintzin hasiko gara lanean, ez da seguraskire lehengo modu berean, baina pixkanaka, jan hasten garen enormalidade hori harrapatzen, ez? Eta uste duzu plantillak eta mantentzeko moduen egonen zatela, edo uste duzu murrizketa batzuk ere egon barko direla? Egiarran gaur egun oinik ertea ez dakit, igual sobera ausarta izin zen, ez? Pensatzen dut, gutxi gora bera, erabiltzen dien plantillak normalak atxikiko diela, gero, sasoin beteko jende horiek plantillak handitzen dien eguneko igual 20 hori, igual ez dakit galduko den ala ez. Azkenean dena bai ditugu hain bertze zalantza eta da gauz bat hain berexia eta ez duguna sekulan ezagutu, ze gertatuko den etorkizuna zekarkiko baituen ere ez dugu sobera argi, baina esperantza ez da galdu behar. Ederki Txomin, mila esker, plazer bat, pixkat gehiago kontatzeagatik dantxarinean inguruen eta ikusiko gara. Ederki, mila esker zuen arretagatik. Zugarramurdiko bidean badago Urdazubikoa den gasnategi bat, eta oraintxe bertan gaude Anamarikin bertako jabetako bat. Zer moduz Anamari, konta duzu? Ongi gara. Bueno, hemen gasna egiten duzue, ardiak ere hurbil dituzue, nola funtzionatzen du pixka zuen gasnategiak? Guk normalki, nik hemen egiten du gasna, gero anaiak egiten du ardiekin lan, eta orai egiten gaituna pixka lagundu ere da izpa txikienak gasnategian, eta anaia nere bikotea, zeren aita eta ama orai jubilatu berria dire. Gurasoek ireki zuten gasnategia orduan?
Bai, 80ean intzuten gaznategia edeki. Berez bizi guzia itu die lanean ardiekin eta gaznakin iten zuten etxekoz eta pixka lagunen dako eta hola. Baina duela 30 urte hasi ziren jendea galdeiten gazna gehiago eta orduan muntatu zuten duela 30 urte gaznatei txiki bat. Eta orai anaia eta niri sartu ginen eta hemen txegude. Eta gutxi gora bera, zenbat gazte egiten duzu urtean? Guk iten dugu 8-10.000 kilo ardienak eta gero behi gaznare egiten dugu pixka bat. Hasiera batean behi edo ardi gaznakin hasi zineten? Hasieran ardienakin. Gero izan zen greba handi bat, garraioenak ez duena biltzen esnea, behi esnea, zeren bagintuen behi esneak ere, eta orduan hasi ziren probak egiten behi gazna egiten, ez ondatzeko esnea, eta ordutik hasi ziren behi gazna ere egiten. Bakarrik orain behia esnekoak kendu gintun, eta erosten dugu esnea barridekoa eta segitzen dugu gazna egiten. Eta arras modu diferentetan egiten da ardi gazna eta behi gazna? Berez modu bera da egitekoa, bakarrik behi gazna gu saltzen dugu freskoagoa. Eta freskoagoa saltzeko egiten dugu pasterizatu esnea. Ardiena berriz egiten da esne gordinarekin eta orden beti egiten da saldu eginagoa. Behiena da gehien bat suabeagoa eta gero freskoa saltzean egiten da jendeak hartu du ohitura erreta jateko. Labean edo mikroondasen edo sukaldatzeko haunitz. Eta hemen ikusten dugu dendatxo txiki bat ere bai montatu duzela, baina zen salmenta gehienak hemen egiten dira edo hemendik kanpo? Bueno, duela gutxi arte erdia egiten ginen, kasik erdia hemendik etxetik. Bakarrik orain birusain historia dela eta etxekoa 0 bihurtu da, zeren mugak etxi dituzte eta gero turismore ez da etorri. Bakarrik, herriko bereko jendea bai etortzen dela, bai, baina txikitu da haunitz. Zuek ere bai iparraldiakin lotura handizuzue salmentak egiteko orduen? Bai, handia. Gaude muga gainean eta azkenean iparraldetik baute lehendik ere etortzen ohitura gazna erostera eta etortzen da honitz. Sari handitz jasoak zate, ikusten da hemen, ez? Zenbat kopa eta zenbat sariketetako opari, baina horrek ere atzetik lan handia edukiko du, ez? Bai, azkenean, gazna ez duzu iten saria lortzeko, da saltzeko eta jendea gustatzeko, lehenbizi bertzen ez zuen erosiko. Eta hortan saiatzen za beti aliketa berdin edo bekien lan egitea eta produktu hon bat egitea eta hortan, gero bide berean sari ematen batuzte, hobe. Etxeko familiako enpresa txiki bat da, noizbait pentsatu duzu gehiago zabaltzea eta bertze eremu batzuk ukitzea? Zabaltzea momentuz ez, hartu dugu neurri bat, gaude 4 pertsona lana egiten eta lanbideo zabaltzeko da pixka berezia, berez da lotua eta orduan behartzi nuen hasi bertze historio batean, produzioa handitu, gero saltzeko ere behar duzu gehiago mugitu edo etortzen dira eskainka komerzialak eta hortan ez duzu nahi sartu eta gero ere dena kontrolatzeko ez dakit errexea izan zen. Eta orain 4ak ongi gaude eta hartu dugu gure neurria, lotua da, baina txandaka eta hartzen ditugu eguna libre eta konten gaude. Horren, zu gaznak egiten eta gero ardiekin anaia duzu ez dela? Bai, anaia, gehiago anaia bai. Berari ere egingo diogu bisita bat eta ea zer kontatzen digu nekazariak. Ederki, hurbilean egonen da. Arrasongi. Gaznategia ikusi dugu dagoeneko, badituzen produktuak ere bai, eta orain ardiak ikustera hurbildu gara, eta hementxe dugu Xabier, jepa, egunon, zer moduz? Egunon, ongi. Konta iguzu, zenbat ardiburu dituzu hemen? Denetara boston batugu, arnean deiztekoak dien mementuan, 350 bat edola, bai. Eta denak hemen biltzen dire, inguruetan, edo Zugarramurdi Urdazu bitartean dituzu ganatuak? Bai, azkenan, ibiltzen dugu alde guztietan Zugarramurdi Urdazuin, hemen erdian ga, orduan batuko belaiak alde guztietan bai, eta orduan bere izten dugu bilekutan. Eta nekazari lana gogorra alda zuen dako? Gogorra, gustatzen bada ez da gogorra azkenean, ordua pastu hartu zu, baina
zu gustuko gauza bali baduzu ez da gogorra egiten azkenean. Zuretako zer da lan honen hoberena? Hoberena, gaila, ez dakit norte den, kanpoakin eta kontaktuan, eta kanpoko airean ni maite dut, eta hori da netako hoberena. Orduan naturarekin kontaktu hori animaliekin egotea gustatzen zaizu. Hoi. Eta familiako enpresa txiki hori izan ere bai, etxeko beti hurbil edukitze horrek ere edukiko du bere xarma ez dela? Bai, hori hala da, azkenean polita da etxekoen artean itea gauz bat, eta bakarrik iteare zaila da, orduan bat baino gehi izatea familian eitzen denare, azkenean errexagoa laguntan eitzea azkenean bai. Hemen turismo ibiltzen da hundit, Urdazubin eta inguru hauetan, nabaritzen duzu turismoak ere on iten datzuela edo batzutan alde negatibo gehiago ikusten diozue? Bueno, gu hauniz bizi gara turismotik ere, gasna saltzen dugu eta turismotik ere bizi gara. Baina, batzutan ez da inkompatibila, atzin da lana turismoak jende hauniz den lekuan, ni pastu behar badut ardiekin bidean igual, pixka traba egiten du, baina, azkenan adaptatzen gara den gauzeta, bai. Nekazari batzuk kexu izaten dire, batzutan jartzen dituzten arauak eta legeak ez direla arras egokiak edo ez direla hain errexak lekuan jartzeko. Zuek nola bizi duzu hori? Bueno, beti kexatzen gara legeak ematen duztela, baina, egin behar die eta segitu behar die, batzutan ez die igual gure zonaindako hobekienak, baina, azkenean hola da eta hola egin beharko. Eta nekazaritzatik bizitzea erresa dela errango zenuke? Lan hauniz inta, lan hauniz in behar da, baina bertzenaz, gu bizi gara, gure familia bizi da, eta, espero dugu hola segitzea, bai. Gurasoek hasi zuten proiektu hau erran daiteke, eta uste duzu hurrengo generazioetan ere egonen dela gogoa eta ilusioa segitzeko? Bueno, kusiko da, mementoan bada segida, baina, kusiko da. Eta maite duzu herriko bizitza, nola bizi duzuzuk Urdazubin bizitze hau? Netako ni aske konten naiz hemen bizitzeaz, ez du kanpoan naiz eta nora paitekan behar balin badut, ez dut hain urrun, nahi dut muitu behar balin badut edo ez egit, playa edo irira edo nora paite, ez dut hain urrun ere egerteko, orduan, konten naiz hemen bai. Eta bortzunardi hauekin zu bakarrik ibiltzen zara edo baduzu eskun bat botatzen datzun norbait? Ez naiz bakarrik ez, azkenean lau gara etxean egin lanean, hiruan nahi arreba eta arreba baten mutikoa eta gurasoak ere, launtzen gaituzte azkenean ere. Orden eskuet beti botatzen datzute handik edo hemendik ez dela? Bai. Eta gero seian nahi arreba gara eta bertze hiruak etortzen malin badie batzuta egeren gantzatzen du hiertako. Ederki, ikusiko ditugu pixkat ardiak, zelaiak eta emango diguzu paseotxe bat hemendik? Ale, ados. Ederki. Udaletxetik hasi eta herri osoa ezagutzeko bete izan dugu gaur kontan. Ederra izan da Urdazubin zehar ikusi duguna eta entzun duguna. Eta zuek ere Urdazubi gehiago ezagutu nahi baduzue, badakizue, kotxe hartu eta etorri bisitan. Eskuzabalik hartuko zaituztete herri honetan. Eta orain, zuei, laster arte eta mila esker gurekin egoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.